Hola zuek, ze moduz, ongi etorri beste bideo batera. Bueno, bideo honetan, tituluan ikusiko zinuten bezala, San Martinak eta, estropadak eta, zila batetan gare, iraiek dauko manifestazioa, oza, gauza asko, no? Bueno, gaur da San Martinetako lehenengo eguna, osea, ostirala. Bukatzen dira, aste artean, oza, astelenian ondio jorria dago. Dia, esta señora. Dia, 6:10 gutxi, eta ez dago jantzita, eta egomen izeretan txosnetan. Hola zuek, ze moduz. Bueno, evidentemente, berandu noia, de 6:10, baina, osea, perdona, una tía chulísima. Ba, ez, daukat kamaran, 11%, hortxe bertan markau dozta, zike heldu, eta lehen gauzia, kamaria kargatu jarri. Noia itxotzen, gainera mamiot bulta guztia, porque bergarakoak esaten jakin guzue, obrak darela nire etxonduan. Bueno, heldu naiz, eta hau da, horri kamerinoa dauko, txikiz, ez da jaixetako bezalakua. Baina, bueno, nos sirve. Nos gusta, asko. Baina, klaro, txarna da argisa. Holan, ikusten naiz, ostia, super guapa. Bueno, zuek ja gestion hau dugu, hau, antolatu dugu, eta asko beto geratu da behitu. Jarri dugu hemen biharko Gazte Bazkairako gauzak, eta gero hemen dauko beste dana eskutauta honekin, hemen sexako beste movida batzuk, eta hemen, ja, hau, irati, nahi dozu agurtu. Eta hori, hemen dauko, hau ez daketerako txoten. Bueno, beste kamerioan bezala, hau zegoala ja hemen, irakurtzeko, hemen dozko klinesak, tiritak, hortzak garbitzeko, txupetxuz batzuk, notitak idazteko, alkoholimetruak, ura, lima batzuk, tampoia, kompresak, salbazlipak, desmakillantia, horkillak, listerine, krema hidratante, desodorantia. Hemen dauko, San Martinetako astelenian etortzen bazate ikusiko dozuen gauza bat itxeko. Hau, eta are you ready? Jaixa ditxun, eta hau da gure kamerino marabiosua. Men basurak, evidentemente, porque berzikla bitxan dugu. Hola zuek, ze moduz. Hola zuek. Bueno, egon gara pintxo potian, eta... Pintxo bat ez do probau. Bai egon naiz, eta jandot, zeukan de hecho, nola ditzen da hori, albondigiak saltzia, mieli mostaza superrona, elikanean eskutik, eta zebez, baina faltzen, eta ikusi hau partitzen. Hori, gaur resten diela San Martinak, eta asko botatzen dugula faltan, aroa eta enara. Aroa eta enara. Eki, zuri bai. Bale, zuek, a ber, mertx, indabe, eta hoen, promo eitzeko xaxautik, da, hau, rollo lan geratuko zala superrondo, edo, hau, dala como kolorimetria berdina, hau da, como benetan bitxua. Venga. Txupito hau, indabekin, juergan geratu beha diela, ez, eta mezu hau doia, oin arte, xaxaukin juergan geratu ezaten ondan ondako. Agur. Eta oin, venga. Gerarte. Kasualiko partez ikusi sentitu eta zautu zara Hortzaue hain poli Arroba ibili mundua, mesez? Follow me. Hola zuek, egunon, ze moduz. Bueno, noia bat horreko egin, porque ezin doan letia jantzik errezu mila daukat begixetan. Baina, bueno, sartu ditut gero jadesteko dut hau naiz, momentuz outfita, gero aldatu niot kamiseta hau jantzi bet, atzo, eskizuek atzo, osea, indabe, hola, aldago komentau, eskizi gato horrak zetana, como super in love. Eta bi kamiseta regalo sosten, eta niot bat jantzi.
eta hartu bat, pues, bai, eyeliner morea, eski honenak, punto. No vamos a comentar más. Hartu bat bai, kamera hau, txikixa. Eta ez bez, banoia txosnara, porque gaur dago, bazkarixa. Bueno, sorpresa gure bigarren etxian. Osea, oina benetan, porque karri dut, prakak aldatzeko, beste jertze bat. Esa menera eta fierre, bai, eski, que protagonista. Aquí está. Así, Barry, así. Bueno, sin más que bai, karri maquillaje gain, tipo ya, vamos a dejar estas pintas, esta jantzikoa ondo. Eta horrek nahi hau esan, erakutsi betzu betela, atzo, indabek erregalutako kamisetako bat, porque besti daukat guardetan. Bai, aurretik da holan, iba izan, eta atzetik, ointxerako txekotzuet. Bueno, hau da aurretik, ella modelo, eta atzetik holan. Da superpolitxa. Da superpolitxa, eskerrik asko indabe. Zuek, eta hoen, adjunto dokumentos gráficos atzizan nintzela indabeko modelua. Eski. Bai? Bai, xoxauko buruakin nahi indabeko modelua. Ai, zeinak atresan argazkixa, xaxokua, indabekin. Nik daukat, ontxeko bialtzot. Herri bazkaixa eta jende hau lanian. ¡Qué guapo! Zuek, ze moduz, bueno, argi hau da una mierda, esan dut hori blogean como berrogo eta marra aldiz, baina, bueno, pasatzen izemendik esateko, simplemente, turbo, jaizetan behi presenta dagoela. Turbo. Venga, zuek. Venga, zuek, egunon, Donostin gare. Sorpresa. Panorama. Ikusi jende haue bai. Nagoren urtetan, ez dakizen bagarren apostol bat. Aitxoi barkatu. Zuek, aldogu komentau arrazoian neukala eta hori xokira bazi da bela? Riders, akordau. Bueno, zuek. Guzian gareia, bergara bueltan behitu zelako, argi ona. Hola zuek, ja bergaran gare. Eta, bueno, komentatu talde asko tal Pascual, baina nire favorituenetariko bat, bueno, tipo behitu honek, niken ditut. Da, Merina Garriz, Las Merinas. Eta behitu. Hau da, egoeria. Behitu Ibai, Txakurran Pare. Behitu, ze ondo garen. Hola zuek, ze moduz, Altzaldeon. Bueno, gaurko eguna azten da, oin. Diela, bostak entogei, porque oin arte indode makarra da. Egon, porque atzo, bueno, ez dakit zigarra honean bez, así que, horrekin ningu aurrera, izango tzuet, gaur tanporrada eguna da. Gaur ez da gazteguna, gaur tanporrada eguna da. Así que hori, gure kuadriako outfitat da, bakeruak eta kamizta beltzak, gaur espalda eskubierta zuek nik hau ez dut erabiltzen normalian. Eta hau da gure kuadriako zapixa. Horren urtera begira, seguramente indumentarixa baldatu ingo, baina momentu. Beitu. Estas monas nekin da. Así que hori, oin chill out tropicala, eta tanto tropicala izango dala, porque eurixas bia en 0 unidades de segundos, así que hori. Behar dauko patituak arrantzatzeko eta gauza horrek, oza, guai, divertida, la tarde. En serio. Ando. Bueno, zuek, ja hasi da freskatzen, orduan, txaketia eta piña colada. Ibili munduanen eskutik. Ikusi, el. Tu coctelero de confianza. Lo mismo te hace un cóctel que te hace un plato de comida. Hemen dauko larralde, akure atetxuak, zuek. Hemen dago, nola funtzionatzen da ben. Eta txosnako argixak. Ba hori, zuek, eharkia igea. Eta oin, gomenda bihotzuet, espanetako hau, ez dut pinta gondio, baina betxeko zeko zue, que bien queda. Ez que behitu, ze ondo geratzen da.
Hola zuek, ze moduz, bueno, gara faltzen, hemen, porque daukou ointxe danborradia hor, eta evidentemente ega azken aurrenak, así que daukou denboria sobran apaltzeko, naiz daukadioak ordu berdi berandu atira. Hola zuek, bueno, ez que nengo bideo mobiaken porque me aldoz hainbesteko perezia taratziak amariak. Dia ordu biterdiak, hamburguesa, eta etxera. Osa, no me apetece juerria, ya hori da nivela. Eta nukan hotza eta jantziot gainetik amezita hau. Eratzen ala supergaizki, me importa, 0. Así que hori, behar arte.